PNV, PP, PSOE eta Comisiones Obrerasek Kutxabank pribatua nahi dute. Eurek erabakitako patronuen eskutzi nahi dute banku eta funts putreen mesedetan. Espekulazio eta kasino ekonomiaren zerbitzura, gutxien dutenen kontura, negozioa egiteko eta gizarte ekintza desagertarazteko. Euskal Herria Bilduk beste proiektu bat du ordea. Fundazio arrunta bilakatu eta akzioak udalen eskuztea Kutxabankek publikoa eta soziala izaten jarrai dezan. Familiei eta pertsonei laguntzeko, udalei eta jarduera ekonomikoari laguntzeko, etxegabetzerik ez burutzeko, IRPH ezabatzeko eta gizarte ekintza bultzatzeko. Bi eredu parez pare, eta zuk zein nahiago duzu?